Prestixeko kapitainak errugabea dela esanez hasi du deklarazioa. Baldintzak ere jarri ditu. 77 urte dituela eta fiskaltzak, estatuko abokatuak eta defentsak egindako galderei soilik erantzungo diela. Gaur 10 urte dira Prestix-ontziak Galiziako kostaldean istripua izan zuela, eta gaur hasi eta astezkenera arte izango da Apostolos Mangouras kapitaina deklaratzen. Onartu du kapitain izendatu zutenean ontzia hondoratu baina 2 hilabete lehenago, korrosioa atzeman zuela lasta tankeetan, baina hausturarik ez zegoela ziurtatu du. Y no observé ningún tipo de rotura. Sí que vi corrosión, pero yo no estoy capacitado para medir la corrosión. Ukatu egin du fax bat jaso zuela ontzien akats teknikoen berri emanez. Auzitegi kanpokaldean bitartean Greenpeacek pankarta handi bat zabaldu du hondamendia gestionatu zuten politikarien erantzunkizuna eskatuz. Akusatuen aulkian kapitainarekin batera ontziko makinetako arduraduna eta Espainiako navigazio merkataritzako zuzendarioia daude. Fiskalak 12 urteko kartzela eskatzen du bakoitzarentzat. Beraiek eta ihes eginda dagoen ontziko lehenengo ofiziala dira, 2002ko azaroan gertatu zen hondamendi ekologikoarengatik auzipetuta dauden bakarrak. Prestix-ontziak 76.000 tona erregai isuri zuen Kantauri itsasoan. Hondamendi ekologikoa eragin zuen Galiziatik hasi eta Landetaraino.